Gaurkoan teknikariekin nintzetan ari gara eta jakin duguna da, ea teknikari bizitza honekin bizitza soziala aurrera eramatea baldin badagon. Ez. Bueno, beti dago aukera astebukaeratan tartetxo bat bilatzeko. Egia esan ez dago, astebukera asko ez dauzkau libre, baina bueno, tarteak aurkitzen dira bueltaska batzuk emateko. Bueno, egia esan aurten beste urte baino gehiago kostatzen naiz, bizitza sozialoi aurrera ematea, ze azkenen Espainiko kopa izan deu lehenengo hilabete hauetan, eta Espainiko kopa bai sakrifikatu dela zentzu hortan, ze azken asteburu osoa pasatze du kanpoan, ez? Aurreko urtetan bai, Euskalduneko karrerakin eta, beti denbora emateu, larumatean karrera balin bada, gaudian kuadrillakin afaltzea jun, ez dakit denbora dakazu. Enbeste karrera kanpoan izan da, zailagoa da egia esan. Daneako denporea hoxe, asteburuak nahiko okupauta goten diala. Astian zehar, azkenean munduan amoan lanea, eta gero asteburutan karrera dauzenean ikustea fan. Eta hori bai, asteburutan gaixo kostean dela lagunekin da planak itea, azkenean karrera dauzenean ikustea fatia tokaen dalako, baina, bizitza zuen egola, ez? Oin arte txirrindula eta nibelia ez da baina beste aldetik, baina, asteburua okupauta beti okizan txut. Ez bai, bado, denbora pixka kentzen duen ez da korredoriak ez izan ez, astebururo hor karrera egitea, baina, bai, atea posible dugula denbora pixkat, eta, batez herriko festa dienin, esfortzu egiten da denbora atetzeko. Bai, azkenen denbora daneako dago ez, afizionatu maiare, udaran bueltakin da bai ibiltzen ga kanpo, baina bestela normalean astebukerako karrera die. Azkenen bakoitzak denbora ateatzen nahi duneako beti, baina ez da hain erresa, larun batetik igande karrerak eukita, parrandak alde batea utzi behar dira. Txirrindulari ikutzi behar jo, baina guke bai, eta batzutan sakrifikatu behar da, baina bai, ateatzea da denbora. 45 años llevo de director y he trabajado mis 8 y 10 horas y llevo con mis chavales toda la vida. Hori importantea da, ezta? Txirrindularia gara o egon gara eta zergatik ez dugu egiten bizitza soziala, ezta? Pertsona gara eta importantea da ere bizitza soziala egitea. Bai, nahi baino gutxiago, egia esan umeekin batez bere asteguneroek eskolan daude, asteburuetan nik karreran, beraz bagitxitxo, baina badago denbora. Udako helburuak, lehenengo helburua ekainak 29an hastea. Que me voy a pillar una cogorza en fiestas de mi pueblo Carrascosa. Bai, hurrengo asten jaia ditegu herrin hasi, nik jai hartukoet karreretatik eta, disfrutatu beharko du pixkat. Txirrindularitzak behintzat ematen dizuna jakitea, ze festadian honak ez? Aiatzezaren beti dago jende pilo bat edo ez, honen etorriko nahi zurren urtean edo ez? Udarako karrera politia izaten dira, hor ingurune politia sortzen da ez, hor gau paseluak eta txirrindularia juntatzen dinen festetan, eta udara disfrutatzea. Bai, hoi temporada ez dela ez planifikatu inberta pixkat ondo eta ikusi zeintzu da rentatzen duen jodia da zeintzu da ez, baina, bidea de ziklista kasi. Juerga gure urteekin ez da egiten, ez da, baina laiza ibiltzeko eta beste gauzak egiteko bai, hori bai. Guia edade pixka bat daukeu, ea sailkatu ititu gure juergak ez gutxi, bazkari gehiago igual, baina bai, denbora daneako nahi badezu eukitzea dau bai. Parrandak gutxi eta parranda garrantzitsunetan ere bai mena eskatuta. Dena, bai hogago denbora, dena konpaginatzeko. Lagunak eta zete erotuta gaudela, baina, egia esan gogu jarrita eta denbora ateatzen ez da olekutik, lortze dugu astebururo hemen eutia. Ze goizetan karra eta torri bartzea, ite perdes la juerga la noche. Hortan saiatzega, azkenen denetako denbora eta horrezu. Piskat, juerga, kaetekin torri eta aldanen bizitan ibili. Pues sí, pero hay que ser un poco responsable, porque por ejemplo yo hoy cuando vaya tengo el San Juanes, pero hay que cuidarse, hay que ser responsable de dónde estás, saber dónde estás metido y tener un poco de responsabilidad, nada más. Eta parranetan dugu moldatzen dago beto, txorrendobaria o teknikaria? Nik uste teknikaria irazte egitela, kasu enten teknikaria seguro, hobeto. Gazteak dira, tokatzen zaie hori egitea ere, eta hori. Horretara goia gutxi hau, etxea, Andrea, umeak, taldea, ordu asko ematen dabe eta gero lagunak zoritxarri azkenengo, ordenan azkenengo daude bai. Ez, herriko jaietan kastigatuta egon ginean
Madriden. Baina, bueno, igande gaueak baiatu ginen da, bueltaska bat ingin nuen behintzat. Orain errezagoa, txirrindulari zarenien bakarrik bizikletan ez da ibiltzi bier, deskansa egin biozu, masajiek hartu, janari zebe osko zaindu biozu, gauza asko inbidiez. Txirrindulari izatie oso zaila da eta tekniko izatie nahiko erreza. Bueno, a ver, egiz esan ni juergan ez nasasko urteten, inoz ez nasasko urten, azkenien bai txirrindulari esan da zenian edo eta gero, azkenien epoka batzu da gehiago urteten gazela, baina normalian ez nasasko urteten, horren ez da arazo handi bat niretzat. Bai egiz esan, bain sakrifika bain dotela, kirol bizitza igual gehiago, ez? Lehen kirol gehiago biten aben azte burutan, eta bain sakrifika bain bardoz, daukaten denbora libria taldian implikatzen dut. Hombre, orduan ez genitu niten temporada barrun gerelako, eta atatzen ginenen, go ansia gehiokin atatzen ginen, eta orduan bai, aprobetxatzen genula ez, algen unen, baina, bueno, guain esan, hainbeste ansia nola ez dukezune lasaiago ibiltzeala. Aspaldian ez dugu juerga batea rankina berritzeko, baina, bueno, nik uste talde lan honaite deula eta dena gaudela postu honangatik burrukatzeko. Hombre, eguna harrapatzen den asko aldabesten die, batzu beste baino gehiago, uste azeina kapitana daukagula ekipoan, eta bai, bakite desmadratzen bai. Amak esango bazigun ez genuen ningo, baina bueno, asko gustatzen zaigu mundu hau, eta horrek zehatzeigu azte bururo menotia. Bueno, ziklista zenean betire, gehiago zaitu errezu, deskantzatu bestia ez zaude mundu sozialian sartuta, eta orduan errezoitea. Bai, bueno, azkenean ikuste gehiengoak badugula gure lana ez, astean zehar. Eta gero, asteburutan, hobi bezala edo egiten dugula. Eta, bueno, azkenean beste batzuk bizikletan ibiltzea ateratzen dira, o kirola egitea edo familiekin egotea, guk hemen txirrindularekin egotea ez. Nolabait beti txirrindularekin izan geha bueltaka eta beste modu batean ez, azkenek urtetan. Bueno, azkenen alda nahi deu. Dana bezala, bizikletako munduan ohitu geha guain arte, azkenen nuain azten karrera bat, hobi, depende nola tokatzean, depende nola antolatzean, baina azkenen guain libre hartzeko ere asko zerrexo da. Bueno, un par de intentos echaré, porque la carrera es mañana a la tarde, entonces tengo para recuperarme. Que también soy jerguista, que me ha gustado la huelga. Ezi modu hain esklaboa izan da, ligatzer igual dago. Bueno, ez da erresa. Ja, saiak erakiten aldia. Arudi gabe. Nik ez, gutxi, baina oin gehiago. Saiaketan aldan egiten da, bai. Zer gehiago ligatzea retirauta, porque gehiago atatzea juergan. Eta semeak inoiz ikasiko aldu? Semea bai, evoluciona favorablemente. Txikiak ere? Baita, biak. Aita bezalako die. Eta nola zan aita, bere garaien? Evoluciona favorablemente. Sabemos la teoria, baina praktika zehoze falta zaigu. Nik uste dut txirrindulari bizela gisa. Gaztiagoa eta hobeto, errezagoa zen. Hortako beti da arte bat. Justu neskatan ez dut oso nabandik, baina bueno, bai. Bueno, nire emazteari ezagutzen nuen bizikleta munduan, así que bueno, pues behitu, nire kasuan bai, posiblea da. Ligatzeko aukera beti du. Errezagoak juerga dan. Txirrena ingurun jendeak ligatzen da ba. Bai, baita ere bestetan errexago izaten da. Dotore Bisma bihotzian. Orduan, oigine parrandan zean, dane ibiltzegea. Josu hor dago, alias pagotxistu. Matxine fuerte dabil. Gutxi egitea zaila da, así que... Bueno, leheno ez gero ez erreligatzen. Leheno parranda urtean bitan atatze gehiago, así que... Bueno, udaran asteburutan bai bada aukera, ez? Yo les enseño de todo, les enseño a ligar, les enseño cómo tienen que entrar, cómo tienen que salir, pero ya eso es de cada uno. El Gómez es un chaval que está muy centrado en el ciclismo, no es de estos que sale, ¿no? Pero es un chaval muy abierto también, simpático, y todavía no lo he visto con las neskas, todavía no lo he visto. Ligatzeko beti txarra. Gazetan hobeto beti. Ligatzi azkenien ez da famoso izati ero ez, da oitxurak eukiti ero ez, eta nireko oitxurak onak ez ziren. Hoi ez da atzea egatzen, inun ez da egatzen atzea hori. Jorge, ni oso ondo nago bakarrik, momentuz. Mejor solo que mal acompañado, hoy en día. Ez. Eta txerrendo bali zeinaten seguro gehiago ligatuko zenutela. Ez dare, inoiz.
0 por 2, 0, ¿no, Aimar? Efectivamente, nada. Bo, nik ezagin, ni beti mutiekin jutea izordun. Nere kasunez, gizonen artenez. Tamakumen arten gutxigo. Ibizara jutea ja helburua da, zen azken aldin kastigatute ongea. Bueno, pero oso gaztek dira, Jorge. No.